politika.eusen. Amabiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Lander Martínez, Zumarrain Bizkaiko diputatua. Kaixo Lander, eta ongi etorri. Egunon. Beno, bihar eta etzi Feijóoren inbestidura saioak izango dira, ezta? Zantzu guztien arabera, ez da aurrera aterako. Hala ere, PPek disiplina usteko eta Feijóoren inbestidura albidetzeko eskatu die sozialistei, eta alderdi sozialistak horri erantzunez, transfugismoa, ezta? Ustelkerierik okerrena dela egotzi dio PPri. Ez dakitzuk nola ikusten duzun giroa? Bueno, giroa da etxitako PP bat ikusten ari garela, azkenean atzo egin zuten manifestaldian adierazi zuten argi eta garbi oposizioaren buru izateko rola izango dutela, eta gainera proiekturik gabeko PP bat, ez? Azkenean atzo entzun genituen beti kontrako deklarazioak, ez? Proiekturik gabe dagoen eskuin bat, ez da Kataluniantzako ere, ez? Hemen gaude momentu batean eztabaida bat dago Katalunia erdian dagoela ikusteko zen nolako soluzioa jartzen ditugu hor dagoen auzi politikoaren inguruan, eta PPren adierazpen guztiak dira soluzioen kontrakoak, baina ez beste soluzio batzuk jartzeko mahai gainean. Beraz, horrek alde batetik koalizio gobernuaren paperaren zentralitatea berresten du, baina bestalde batetik ere erakusten digu eskuinak ez duela proiekturik, eta gainera, larritasunen sartu ditugu beraien hitz batzuk, transfugismoa eskatzea edo esatea hauteskunde fraudea izango litzatekeela horrelako gobernu bat, demokraziaren aurka zuzenean jutea da PPren aldetik. Gainera, atzoko egunean deigarria izan zen, amnistia legearen kontrako adierazpenak edo kontra jo zutela, baina inbestidura saioen inguruan, PPek ez zituela adierazpenik eman. Beno, ez dituzte babesak inbestidura saio honetarako. Azkenean, ikusi dugu nola Feijóo jaunak hilabete bat galarazi egin digu lan egiteko gobernu aurrerakoi baten inguruan, eta ez dakigu zer erakutsi nahi duen hurrengo egun hauetan. Ez du ezer egin bozak lortzeko. Ez ditu bozak lortu, baina ez du ezer egin boz hauek lortzeko. Bakarrik ustelkeriara deitu alderdi sozialistari edo alderdi sozialistan dauden hainbat diputatuei eta manifestazio bat deitu. Hau da, oposizio buru baten papera egin du, ez? Beraz, zertarako nahi du Alberto Núñez Feijóok aste honetan inbestidura saio bat egitea. Azkenean, egun hauek, izango dituen egun hauek, bakarrik bere porrota erakutsiko digu. Gainera, zuzenean, telebistan. Zondezen inbestidura saioak momentuz ez dudatarik, hala ere, aurre ikusten da urrian izango dela. Uste duzu, inbestidura saio horrek aurrera egingo duela? Beno, nik konfiantza osoa daukat inbestidura saio honen aurrera egingo duela eta gainera ondo aterako dela, ez? Orduan, gukarki daukagu zeintzuk diren behar ditugun helburuak gobernu aurrerakoi bat izateko, Zumarren aldetik gainera borondate irekia erakutsi egin dugu, behar ditugun aldete guztiekin hitz egiteko, eta baita ere, Bruselera junda Puigdemontekin batzera baita ere, ikusita argi eta garbi Juntzekin lan sakona egin behar dela, eta amnistiaren inguruan lan sakona egin behar dela, horregatik ere badaukagu jurista talde bat lan egiten amnistia proposamen bat alderdi sozialistari luzatzeko, eta orduan hortik aurrera junda eta ikusita baita ere nola alderdi sozialistak ja aitortu egin duen amnistiaren aldeko lana egiten ari dela, nik uste dut baditugula pieza guztiak inbestidura hau aurrera juteko, eta gero indartu beharko dugu lan hori legealdia aurrera juteko ere. Aipatu berri duzu, ezta? Sánchezen adierazpenen ostean, PSOEk amnistiarantz aurrera joaten ari dela ikusi du Zumarrek, eta atzoko egunean PPek amnistiaren kontra bere jarraitzaileak bildu zituen Madrilen, amnistia legea orduan ontzen ari da, ezta? Argi dago lan bat dagoela honen inguruan, eta ez dakit amnistia legea izango den, edo zen olako legezko egiturapena izango duen, edo egiturapen juridikoa, baina borondatea badagoela
amnistia delako zerbait tresna politikoa dena, ez? Erabiltzeko Kataluniako auzi politikoa konpontzeko edo gutxienez aurrera egiteko auzi honetan, ez? Ikusita azken urteetan egin den lana, uste dute hor ja ez dagoela dudarik eta tresna hau mahai gainean egongo dela eta aktore katalanekin negoziatzen ari dela, ez dago dudarik ere alde honetan, ez? Edo gutxienez elkarrizketa daudela eta lana badagoela alde horretatik. Beraz, horrek asko errazten du. Guk daukagun papera, ez? Eta asko errazten du baita ere koalizio gobernu berri baten konformazioa. Hemendik aurrera, negoziaketa sakonak dira, guk ere baita ere alderdi sozialistarekin agenda sozial sakon bat negoziatu behar dugu, lurraldetasunaren auzia, ez da geratzen bakarrik hemen, eta legealdi honetan lan egin beharko dugu, ez bakarrik Kataluniaren asuntoan, baizik eta badaude hainbat ezberdintasun Espainian konpondu behar direla, ez? Guri ez digu afektatzen, baina hor finanziazio autonomikoa badago baita ere, eta geure kasuan eskumenen asuntoa hor badago baita ere, beraz. Hauzi hau guztiak lurraldetasunaren inguruan lan egin beharko dugu hurrengo legealdian aurrera joteko. Negoziazioak aipatu duzu, Sánchezen inbestiduraren data jakin arte, egia da ezin dugula jakin. Nola doazen negoziazio horiek? Bai, eta gainera nik uste dut, geure asko ikasi dugula baita ere negoziazioen inguruan eta gobernu negoziazioen inguruan, eta diskrezioa horretan garrantzitsua dela, ez? Beraz, gauzak egin daudenean jakingo dugu, baina momentuz, nik nahiago nuke diskrezioa mantentzeaz horrek lagundu egingo digu, akordio indartsu bat lortzen. Euskaraz, katalanez eta galizieraz hitz egiten dute dagoeneko Madrilgo Kongresuan, eta ostegunetik gainera berme juridiko handiagorekin. Ostegunean onartu baitzen legea bertan, egun historikoa izan zela adierazi zenuten Zumarretik. Egia da, horrela esan genuen, gainera nik aukera izan nuen gero prentsaurreko bat ematekoan kongresuan, elebitan ematen genuen lehenengo prentsaurrekoa, eta honek erakusten digu gauza bat, ez? Lehenengoa gauzak egin daitezkela eta borondate politikoarekin horrelako aldaketak ekarri daitezkera inkluso kongresura, ez? Erakunde zail bat, kongresua, bere ohituretan, eta beste alde batetik, kongresua gero, herriaren itxura hartu dezakela, ez, eta horbildu gaitekela normalitatera, ez. Eta naiz eta batzuek oihuka egin edo hainbat espektakulo eman honen inguruan baita ere normaltasun osoz hartuko dugu hau hurrengo hilabetetan. Nikan esan nuen ere, ez, egon naiz legebiltzar batean, nun elebitasuna eta pinganilloak erabiltzea normala da. Eusko Legebiltzarrean, ez? Beti erabili dugu azken hamarkadetan, eta nik uste dut gero ikusiko dela hemendik aurrera nola normaltasun osoz egin daiteken, eta nola milaka eta milaka pertsonek beraien representazioa hobetuta ikusiko dutela kongresuan. Madrilen bai, baina Europako bidea atzeratu da, eta atzerri ministroak adierazi zuen katalana lehenetziko duela Europar Batasunaren aurrean. Hemen daude bi asunto, ez? Lehenik eta behin, Europar Batasunean aurrera juteko, Espainiara gobernuak beste batzutan, baina askoz disposizio gehiago jarri duela mahai gainean hezkuntza ofizialak presente egoteko, ez? Inkluso, rekursoa jarrita edo esaten, ez? Beharrezkoak badira rekursoak aurrera emateko, Espainiako gobernuak hor jarriko ditu. Baina gero beste alde batetik, ezin daitezke, hemen baditugu hainbat hizkuntza ofizial, eta ezin daiteke bakarrik hizkuntza ofizial bat berretsi, ez? Eta horretan, Alvariz jaunari ere esan beharko diogu lana dela katalanarako, euskararako eta galizerako, ez? Eta gero beste momentu batean etorra daitezkeen hizkuntza ofizialerako. Hala ere, ematen den edozin aurrera pausua, postekoa izan beharko da, eta gainera nik uste dut helduko direla. Hor badago lan bat, lehenengo aurrera pausu bat izan da betorik ez egotea, hor oso zaila zen adibidez, Frantziaren beto bat ez egotea, edo beste hainbat herri nun zentralismoa edo behintzat oso zaila da ulertzea zenolako mekanismo deoak ditugun hemen honetarako,
baina, bueno, moteldoa, Europan dena oso moteldoa, baina nik uste dut lortu daitekela. Europatik Madrilera joko dugu oraingoan, izan ere, Urkullu lehendakariak konpromisoa hartu du hurrengo 6 hilabeteetan Osakidetzako itxaronaldiak murrizteko, baina itxaron zerrenda horiek murrizteko asmoz, gara egunkaritik jakin izan dugu, Osakidetza paziente sortak bidaltzen ari direla klinika pribatuetara, bertan ebakuntzak egin dezaieten. Beno, hau da sintoma argia osasun sistemaren inguruan, ez? Bai lehendakariak eta bai Eusko Alderdi Jeltzaleak ikusten ari dira nola problemak hasten ari diren beraientzat. Eta azken hauteskundetan ikusi dituzte. Eta problema hauek askotan etortzen dira publikoa zaintzen ez dutelako. Eta Osakidetzari hori gertatu da, ez? Osakidetza alde batetik da osasun sistema oso bat indartsuan beraien langileak gero eta lan gehiago egiten dute sistema hau mantentzeko. Eta egiten dute lan sistema hau mantentzeko beraikin hitz egiten ez duen Eusko Jaurlaritz batekin, ez? Ikusten dugu nola Eusko Jaurlaritzak adibidez lehendakariak ere esan zuen, 2019ko momentura eraman nahi zuela Osakidetza. 2019an Eusko Legebiltzarrean negoen, eta gogoratzen ditutan genituen eztabaidak Osakidetzaren inguruan, eta ez da 2020 eta pandemia osteko gauza bat lehen arretaren arazoa, adibidez, 2018an, 2019an, 2017an, bagenuen arazo larri bat lehen arretan, eta ikusten genuen ez bakarrik ospitalean eta bakuntzekin, baizik eta nola lehenengo mailan bagenituen arazoak Osakidetzarekin. Eta orain ikusten dugu nola Osakidetza indartu ordez bakarrik jende asko onura jasoko duen inguruan, baina baita ere bada pixkat propagandariketa bat, ez hor deribatzea leku pribatutara. Ez gaizki ulertu, niri ondo iruditzen zait leku pribatuak publikorako erabiltzea. Horretarako daude, behartuta egon behar ziren leku pribatuak zerbitzu publikoa ematera. Baina hori ezin izan daiteke aitzaki bat geure zerbitzu publikoak indartzeko eta geure zerbitzu publikoetan aurrekontu gehiago sartzeko. Beraz, nik esango nioke Urkullu lehendakariari ez ohitutzeko horrelako neurriak hartzera eta horrelako mekanismoak erabiltzera, ze orain hartu behar duela da erabaki estrategiko bat. Eta Eusko Jaurlaritzak hartu behar duen erabaki estrategiko bat da zenolako papera eta zenolako zentralitatea izango duen publikoa beraien estrategian. Eta konkretuki geure osasun publikoa. Jaurlaritzako hauteskundeak izango dira ikasturte honetan eta oraindik hainbat lege onartzeke daude eta arrabotsa sortu du hezkuntza legeak, izan ere EAJak, EH Bilduk, PSek eta Elkarrekin Podemosek joan den martxoan adostu zuten eta bestelako norabide bat hartu duela adierazi du Pilar Garridok. Zeintzuk dira aldaezinak diren kontu horiek edo marra gorriak? Hemen hasi behar gara martxotik, ez? Hau da, Elkarrekin Podemos bere egunean sartu egin zen akordio horretara martxoan minimotako akordio bat izan da. Baina, arduragatik hor parte hartu egin zuen talde parlamentarioak. Eta ikusita minimo horietako akordio hori gero beste bide bat hartzen duela, ezinezkoa da lege proposamen bat bestea egoera horretan, ez? Arduragatik berriro ere ateratzea edo ez aurrera jutea, publikoa berriro ere zentroan jartzen ez duen lege bat, ez? Lege honek adierazten du edo eraiki egiten du eskola edo hezkuntza zerbitzu publiko bat, nun erdia edo zerbitzuaren erdia kontzertatua da edo pribatua da, ez? Beraz, hortik hasteko zaila da azaltzea zerbitzu publiko bat, zerbitzu publikoa dela, erdia izanez pribatua edo kontzertatua. Eta gainera, agertu behar ziren hainbat mekanismo ez dira agertzen, ez? Hau da, berbatzeko zentru kontzertatu hauetan
ez dira ematen orain arte egon diren egoerak, ez daude mekanismoak. Bakarrik geratzen dira kontzertotetik kanpo sexualengatik segregazioa egiten duten zentroak. Baina ez daude mekanismorik baita ere, adibidez, kuotak sartzen dituzten zentruen aurka joteko. Eta horrek, edo bermatzeko zentrueiek zerbitzua egingo dutela segregazioaren arazoa konpontzeko. Berriro ere, segregazioaren arazoaren inguruan ikusten ditugu, deklarazio, intentzio deklarazioak, ez? Eramaten da, etorkizunera asunto hau esanez egongo dela akordio bat segregazioaren inguruan, baina berriro ere ez daude mekanismo konkreturik segregazioaren aldean lana egiteko. Beraz, nik horri markatu ditut hainbat gauza, eta gero baita ere talde parlamentariak, bere haien zuzenketan azalduko dute, edo eztabaida ematen denean azalduko dute zeintzu diren elementu guztiak, baina nik uste dut badaudela oinarri sendoak ikusita minimo akordio batera heldu ginela duela urte eta piku, momentu honetan desadostasun osoa erakusteko lege honekin. Atzera egiteko aukerarik ikusten duzu orduan eta gero bestetik ea uste duzu azkenean hezkuntza lege hori aurrera aterako ote den? Beno, geure postura edo talde parlamentarien postura ikusita hori papera argi dago, ez, baina beste aktore batzuk daude hor, eta egia da, Jaurlaritzak baduela gehiengo absolutu bat, eta atera nahi badute, atera egingo dutela, baina egia da, eraiki nahi dutela gehiengo zabal bat. Hori ikusi beharko dugu zein den Euskal Herria Bilduren papera, ez? Nik uste dut, kasu honetan, haien borondatea legeago ateratzea dela, eta hor ez dela egon publikoaren defentsa indartsu eta sutsu bat beharrezkoa dena. Baina nahiago dut aktore hauek hitz egitea, ze geure postura argi dago, ez? Eta uste dugu publikoa defendatzen duen edonork ez duela baiezkoa eman behar horrelako lege bateri. Eta gainera ikusita aukera galdu bat dela, eta ikusita momentu oso garrantzitsu batean nun bagenituen hainbat oinarri akordio bat lortzeko lege honen inguruan, badirudiela oso minimotan geratuko dela, ez? Hezkuntza legea onartzeke dago, baina beste hainbat lege ere, eta horien artean badago trantsizio energetikoaren legea. Lege hori onartzeke dago, premiazkoa da lege hori? Premiazkoa, baina ez bakarrik lege bezala, baizik eta trantsizio ekologikoa sartu egin behar da zuzenean Eusko Jaurlaritzaren estrategian era transbertsalean. Eta gainera ikusten dugu nola hor Eusko Jaurlaritzan interes kontrajarriak dauden trantsizio energetikoa aurrera eramatekotan. Guk beti hitz egin dugu energiaren inguruan, nola Eusko Jaurlaritzak egin duen apustu ireki bat hidrogenoaren inguruan, eta nola horrek ez duen balio arazo guztiak konpontzeko, beraiek uste duten bezala, horrek baita ere interes enpresarial batzuk ditu bere atzean, Petronorrekin daukaten harremana eta bar, baina nik uste dut ikusita zenolako gutak izaten ari garen, zenolako urteak izaten ari garen, nola zer gertatzen ari den ustekin, zer gertatzen ari den beste hainbat mekanismoekin, planteatu behar dugula zein den euskal estrategia berdea, zenolako trantsizioa ekarri nahi dugun gaur herrira. Eta horrek ez du bakarrik hitz egin behar energiaren inguruan, baina energia, bai da industria, bai da garraioa, eta baita da nola trantsizio honek, nola trantsizio ematen den sozialki justua den ingurumen batean. Beraz, ez da bakarrik lege bat aprobatzea izan daitekela oinarria jartzen dituena, etorkizuneko trantsizio bat egiteko, baizik eta nola egiten dugun lan guztia eramaten digu, subiranotasun energetikora, garraio publikoa suspertzera, ikustera nola errepideen erabilera alde batera uzten dugun, eta bar. Ikasturte honetan izango dira hauteskundeak, Sumar koalizioa aurkeztuko da, ezta? Bai, gainera argi dago, hor estatuan egon dela espazio politikoaren transformazio bat, eta Sumar aurkeztu egin dela hauteskunde orokorretara, eta noski ere, hemendik aurrera Sumar aurkeztuko da hauteskunde guztietara, eta hor euskal hauteskundeak papera oso garrantzitsu bat dute.
hemen ere egon behar da eztabaida bat eta elkarrizketa bat dauden aktore politikoen artean, eta hortik aterako da beharrezkoa den formula edo proiektua Euskal Hauteskundetara prestatzeko, baina noski ere Sumarren paperra hor protagonista izango da. Ikasturte berria hasi berri da, ikasturte politiko berria, akordio zabalak lortzeko prest agertu da gainera Podemos? Eta gainera akordio zabalak, nik beti defendatu egin ditut, akordio zabalak izatea, baina baude hainbat gauza imprescindible direla momentu honetan, etorkizunera begira, eta ikusi dugu, azken urtetan ikusi dugu zein garrantzitsua den erakundeen papera, estatuaren papera, eta nola fantasia neoliberala hil egin den, edo demostratu duen geure ingurua momentu latzak pasatzen dituenean, bai pandemia bategatik, bai guda bategatik, edo zein asuntoagatik, nola estatuaren edo erakundeen tresnak garrantzitsuak diren geure bizitza defendatzeko. Beraz, geure bizitza defendatzen duten eta publikoa defendatzen dituzten akordioak horrela ematen badira, nik uste dut hor argi eta garbi egongo garela. Baina berriro ere duela 10, 12, 15 urtetako politiketara eraman nahi dituzten akordioak mahai gainean jartzen badira, nik uste dut hor kontrako posizio argi bat izango dugula. Gainera ikusi da, EAJ eta PSN arteko harremanak ez direla onak legebiltzarrean. Bakoitzak bere papera egiten du baita ere, ez? Hor nik uste ez dut uste aliantza aldaketarik egongo den. Gustatuko litzateke Alderdi Sozialistak bere ezkerrara begiratzea, baina momentu honetan nik uste dut Alderdi Sozialistak bere jokoa egiten duela bere botoa maximizatzeko, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak sufritzen duela paper hau ikusita zenolako perspektiba txarrak dituzten hauteskundeetan, ez? Alderdi Sozialista gainera, egia aitortu egin behar da, emaitza honak izan dituela azken hauteskundeetan, eta suposatzen dut paper horiek, beraien protagonismoa indartzera eramaten diela. Hala ere, hauteskunde garaian denetarik ikusiko dugu. Hauteskundeak datoz eta gainera horien testuinguruan Urkulluk autogobernua jarri du erdigunean. Alde batetik, hemen ere bi elementu daude, ez? Alde batetik, hauteskundeak hurbiltzen direnean, bai EAJak eta baita ere EH Bilduk normalean, lurraldetasunaren auzia eta autogobernua mahai gainean jarri egiten dute, hauteskundeen galdera markatzeko, askotan, onurak jasotzen dituzte hauteskunde batean, hauteskundeen eztabaidak ezartzen dituztenak, eta argi dago bi alderdi hauek onurak ateratzen dituztela autogobernuaren eztabaidan. Baina baita ere egia da, badugula testuinguru bat nun lurraldetasunaren eztabaida berriro mahai gainean jarri egin den, ez? Baita ere Espainiako estatuaren gobernuaren negoziazioan garrantzia handia hartu duelako. Nik uste dut momentua dela berriro ere ausardia sartzeko eztabaida hau, guk lan handia egin genuen bere egunean autogobernu ponentzian, eta nik uste dut hor bazaudela oinarri batzuk, bai estatutuaren eguneraketa bat egiteko, eta baita ere lurraldetasunaren eztabaida orokor bat izateko, eta hor Sumarrek paper garrantzitsua izan dezake, nire ustez. Uste dut proposamen sendoak baditugula, kontziladoreak hegemonikoak autogobernuaren inguruan Euskal Hiritarren pentsamoldearekin bat datozenak, eta gainera lagundu dezakegula bai Eusko Legebiltzarrean eta bai Kongresuan eta Espainiako gobernuan beharrezkoak diren pausuak eramateko geure autogobernua hobetzeko, bai eskumenen karreraren bidez, edo bai estatutu berri baten aprobazioaren bidez, edo eztabaidatzen diren mekanismoen bidez. Beraz, nik uste dut hor geure papera protagonista izan daiteke ikusita zenolako lekua daukagun erakunde bakoitzean, ez? Eta bukatzeko, Lander, zeintzuk dira Sumarrentzat datozen hauteskundeetara begira, ikasturte berria hasi den honetan, erronka eta lerro nagusiak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan? Nik uste dut gauza batzuk aurreratu egin dituela elkarrizketa honetan, ez? Guretzat
bai trantsizio ekologikoa eta bai klimaren aldaketaren aldaketaren aldeko burruka oso garrantzitsua izango da hurrengo urteetan, eta gure bizitza baldintzatu egingo du, eta gure proiektu guztiak baldintzatu egingo ditu. Azkenean, bere efektuak nabaritu egingo ditugulako, eta guretzat ardatz zentral bat delako, ez? Baina baita ere, eta honekin guztiz lotuta, badago bai geure eskubide sozialen aldeko defentsa bat, publikotasunaren defentsa bat, eta eskubide sozial eta lan eskubideen aldeko sakontze bat, hurrengo urteetan. Asko aldatu da mundua azken urteetan, eta asko gehiago eta azkarrago aldatu egingo da hurrengo urteetan, eta horretarako geure erronkak argi behar ditugu. Eta argi izan behar ditugu, eta badago lanaren erronka, badago eskubide sozialaren mantentzearen erronka, eta baita ere sakontzaren erronka, eta trantsizio ekologikoaren erronka. Noski ere. Eskerrik asko Lander Martínez, Sumarre Emisoiko diputatua gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin, gaurkoan gurekin izango ditugu Izar Castillo eta Esti Linares, orain arte. Ongi etorriak. Etorriak saiora, amatasunaren inguruko podcast honetara. Gaurko gonbidatua Aita Loira Mantxinena dugu. Bera musikoterapeuta bada. Amari begira azkenean musikak egin dezake, musika gaitasuna dauka gure emozioekin edo gure bizipenekin konektatzeko, eta aurrun dagoen ama bezala, konpainia edo lagungarri izan daiteke, ez? Baina aurrarentzat beste era batean da. Zergaitik alde batetik kontuan hartu behar delako aurrak nola jasotzen duen kanpo mundua, estimuloen bidez jasotzen du munduan gertatzen dena, sentsazioen bidez azkenean, jasotzen dugu gertatzen dena. Eta aurra baditu 3 bide, kanpo mundueko informazioa jasotzeko nola baitere. Bata da entzumenaren bidea, perzibitzen duen beste moduetagoa da bide hormonala. Eta hori oso lotuta dago amak dituen sentsazioekin eta dituen bizipenekin. Eta jasotzeko 3. bidea da bide sensitiboa. Lotuta dagoena, bere gorputzaren bidez sentitzen duenarekin. Eta hor vibrazioa garrantzitsua da ere, bai. Amaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran, nahi duzuenean. Edozein tokitatik Amaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen amaika.eusen. Azkenaldian behien artean gaixotasun bat zabaldu da, gaixotasun hemorragiko epizootikoa duela hilabete batzuk Estatu Espainiarrean detektatu zen lehendabizikoz eta gaur egun Euskal Herrira heldu dela jakinda. Lehen kasuak atzeman dituzte Gipuzkoan eta honen inguruan gehiago sakontzeko Ene sindikatuko Gipuzkoako presidentearekin izan gara Garikoitz Nazabalekin. Gipuzkoan oso zabaldu daula, ene ustez baserritar guztik dakiula, instituzioke bai eta albaiteroke bai. Atzo sentzi, 60 baserriti goiti behintzat bai, zeak dauzkanak. Animali pila baten artean bajak sortzen nahi den gaiz bat da dirudinez, eta espezien arabera eragin diferente dauzkena. Esaten du oreinai zerbidoi orokorren asko afektatzen diela, eta hor kotok, basafauna, olako, arrazoi batzuk egigo lehon deizkela baita ere, horren beste zabaldu izateko, ez? Biriko da momentutik animalik antikorputze sortu behar ditu. Eta orduan gaitzen kontra zuzenen eragiteik ez dagozu nolaz eta bakunazio preventibok edo lako zerbait ez baldin badau. Oaindik gehienak apuntatzen du bakuna baten zeik ez dala egongo, farmazeutikan aldetik ez daula interes izugarrik edo behar bat. Datu ofizialak eta pixka diskurso ofizialak oinarri hartuta, esaten du animali asko asintomatikok diela, ez du sintomaik manifestatzen, eta gero batetik besteako kruzea ala eta guzti ziten du moskitok egiten du vektore lana. Orduan, ziztatzen du animali bat,
alige moskito batez, mordo bat izango dira, beste animali batzuta juten diena eta kutsatze lana oik iten du. Eta dirudinez, moskitok sartzen duen virus kantitateen arabera, eragin gehiago edo gutxi edukideke animalitan. Normalen, begi helbik orokorren izaten do, ez konjuntibitis bat, baina bai hola neharra sortzen da begitan, hasten zaizkio suturmintzetan eta arrastoak ateatzen, eta muki holako solido xamar batzuk edo, oso lodi batzuk eta pixkanan juten zaio hau ere zertzen, eridak iten edo jagatzen. Horrengo, animali asko zeiten dira, bai udeatei eta jatei uzten dira. Eta gero, deshidratazio fase batzutan sartu dizke eta holako gauzak. Orduan, ematen dizu pixate eskuk lotutako sensazioa, ze daukezun aukera bakarra da. Neurri prebentioik hartu, asko vigilatu eta bakarren bat ikusten baldin bada, tratatu, albaiteroakin aldan batein, okerrea jun baino lehen. Zati, orduan eta lehen hau laguntzen zaion animaliri, erresago pasatuko da. Gaitz badan momentutik behintzat positiboa dauke, ez dauke lehenengo eraginik ez animalik ekoizten duen eozin elikagaietan. Animaliri behai afektatzen dio, batik batoi, haua inguruko zaurioekin eta abar, baina behintzat ez esnetan ez aragitan inungo eraginik ez daukela. Orduan esatzen, gaitz erdi. Problema zer da? Aurtengo urten, hemen gaina berezik ere bai, ez? Humedadek eta olako gauzatan moskitontzako ez da bat ere, moskito ikeragarri launtzen dira, baina gaitzen mugatzeko ez. Haida, lehorteakin batea dana juntatzen, eta nik uste boixe dala txarrena ez. Baserritarra eskontza dela bat gehiago. Bajak die ikeragarri zorrotz zaindu beharra dauzkun zerbait bestale hien bukaera ez gelako aiatzen. Animali bat galtzeke kalera hundia suposatzen da. Azteko ekonomikoa, eta gero hortik atzea da guztia ez. Kaixo kuadrilla, Bolbora taldeako partaidea gara, eta aurten gure estudioko 3. diska kaleratu dugu, Bizizioa izenekoa, eta bertan aurkitu aldezakezuena dira gehien bat Latinoamerikako musika estiloen fusioak, eta hori oso pozik gaude aurkeztu izanaz. Hemendik aurrera gurekin Judith Moreno izango dugu taldean. Kaixo, Judith naiz, Bolborarekin egongo naiz, abesten eta gozatzen baitare. Eta aurkeztuko dugun bideoklipa Munduari bira da, errezun grabatua, eta gurekin kantua egin zutena Aiama, Bermeko Aiama da, eta oso pozik gaude berarekin jotzea, eta espero dugu gustatzea. Aupa! Aupa!
gakoak, gezurrak bibertez berdenean, arma kondenatu izan maskuetan. Gobernu dago boterea, baina korporezo daude horren atzean justi. Dikatuz estatik kolpeak aurrean edituen angrillo trasea. No quiero tus armas, tampoco tus limosnas, estoy harta de ver cómo usurpa las riquezas con total impunidad, pero aún así no me resigno, verás que frente a ti tienes un pueblo digno. Herrian defentzen tinko lanean gaude aurre borroka manzmendetan egongo gara irabazi arte. Mundari bira gaude, mundari bira emanez, mundari bira gaude, mundari bira emanez, mundari bira. Amaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Amaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen amaika.eusen. Ongi etorriak, herriak saiora, amatasunaren inguruko podcast honetara. Gaurko gonbidatua Aita Loira Matxinena dugu, bera musikoterapeuta bada. Amari begira azkenean musikak egin dezake, musika gaitasuna dauka gure emozioekin edo gure bizipenekin konektatzeko, eta aurrun dagoen ama bezala, konpainia edo lagungarri izan daiteke, ez? Baina aurrarentzat beste era batean da, zergaitik alde batetik kontuan hartu behar delako aurrak nola jasotzen duen kanpo mundua, estimuloen bidez jasotzen du munduan gertatzen dena, sentsazioen bidez azkenean, ez? Jasotzen dugu gertatzen dena. Eta aurra baditu 3 bide, kanpo mundueko informazioa jasotzeko nola baitere. Bata da entzumenaren bidea, perzibitzen duen beste moduetagoa da bide hormonala. Eta hori oso lotuta dago amak dituen sentsazioekin eta dituen bizipenekin. Eta jasotzeko 3. bidea da bide sensitiboa. Lotuta dagoena, bere gorputzaren bidez sentitzen duenarekin. Eta hor vibrazioa, garrantzitsua da ere, bai? Ordubatak pasata iritsi da solasaldiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Izar Castillo eta Esti Linares. Kaixo bioi? Eguerdion. Politikarekin hasiko gara lehenengo, politika nola datorren astea eta asteburuan hitzordu garrantzitsuak izan ditugu, baina horrez gain, bihar eta etzi Feijóoren inbestidura saioak izango dira. Aurreikuspen guztien arabera, badirudi ez dela aurrera aterako, hala ere nola ikusten duzue zuek giroa? Gertatzen dena beti moduan azken finean da konfrontazio giro bat, sortzen dauanak beti PPek. Ikusten dugu zelan denbora galtze bat egingo da bien, azken finean, gertatu alda, bai ataratzea, baina ez ataratzeko porzentaia oso altua da, eta horrek egiten dagoen azken finean da, Estatu espainolaren mailan politikoki desenkortasun bat egotea, alde batetik, gero beste aldetik, zenbat diru ordaintzen da azken finean arka publikoetatik halako saioak egiteko, eta azkenean ekoizpenik izango ez da bienak, baina ikusten da azken finean egiten ari dauzela bere jokua, ikusten dugu gainera zelan atzo egon zen manifestaldian, hala ere, ez zen hain jendetsu izan, baina eurentzako ematen dau como pultso bat egiten ari da biela, eta azken finean erakusten ari dutela daukaten esango dugu indarra edo, kaleetan,
nahiko barregarria dana, baina hor dagoela. Eta, ikusiko dugu zelan burutzen den azken finean, eta zenolako ondorio politikoak egongo diren, eta zenolako eszenatoki berria sortzen den, ikusten danean ez dela aurrera eroaten investidura hori. Bai, nik, danok dakigu zer gertatuko den, eta hau da antzerki, baita ere ez da politika mailan horrelako antzerkiak egia da, normalean daude pentsata zerbait eta helburu baterako, eta pentsatu behar dugu zein den, konkretuki, kasu honetan alderdi honen helburua. Seguruenik da konfrontazio, eta Izarrek komentatzen zuen moda, konfrontazio gehiago erakartzea, baita ere, ez da, iluntasun horiek beste alderdien aldetik ikusteraztea, eta horretan, egia da, normalean, Pepek badaki egiten nola, ez da, piztu bestean, atera behar ez dena, eta ateratzea. Eta igualagian, erabili aldezakete espazio hau bereziki hortarako. Zergatik izan eta Feijok eta alderdik badakite, ez dala izango momentua Feijoren investidura ateratzeko, eta dago dana pentsata, ze gertatzen den eta nola aurkeztuko den. Orduan, hau ikusita eta behin, ez da, aztertuta zein den Peperen helburua ikusi behar dugu bestean helburua eta nola kudeatu egoera hau, eta nola kudeatu konfrontazio egoera hau, eta tentsinoa nola kudeatu. Zergatik zen eta bestela, eta nik, igual agian banago, igual aurre pauso asko emoten, ez da? Baina dana badirudi egon beharko direla beste hauteskunde batzuk, eta beste hauteskunde horretan, antzerki hauetan, normalean bat eta besteek nola ipintzen diren askok kaltzen dute. Eta normalean da eskerrekoek. Zergatik zen eta konfrontazio horretan zenotako demagogia hain simplea erabiltzen duten, nik uste dut doazetela denaren perrest, ez da? Eta ikusi egin ditugu azkenen agerraldietan. Alde batetik, ez da, egin dugu Pedro Sánchez amnistiari buruz hitz egiten, hori erabiliko egingo da, seguro erabili egingo dela, ez da? Investidura honetan eta zer esango duten, eta nondi joango diren, eta bertatik, seguro, ez da? Eskuineko edo eskuineko alderdiek hori erabili izango dute, eta gero hor, uste dut, asko ipini eta ikusi egin behar dute, nondik joango diren, eta baita ere, azkenengo agerraldiak ikusi egin ditugu, adibidez, zuen aldetik, adibidez, lehen garaiko, ez da, sozialista horiek zer esan duten, nola, ze motatako pilotak daude jolasean, eta orain dauden pilotak, bazedien, ez da, Sánchezen gobernua edo alderdiek, edo hurbileko alderdiek zeukatela paper bat non ikusi behar zoten, zuk jaten zara investidura, ara guk, ara oposizioa eta berez ere esaten dugun, eta normalean horrelako, ez da, posizio batean zaudenean asko ere errazagoa da. Baina, egia da, konfrontazio horretan, eskuineko alderdiek nora eta zemotatako diskurtsak erabiltzen duten, normalean galerak dauz, eskerraldeko, ez da, edo eskerreko alderdietan. Orduan, nik ez nago, edo uste dut denok ez gaude espero, ez da, investidura baten aurrean edo Feijok ateratzea, baizik eta zer esaten duten eta antzerki horretan nola jolasten den, eta azkenean nola ipiniko diran, eta batez ere nik interesa dago, gehiago adibidez alderdi katalanetan, bildu baten, aberaiek baitxare nola mugitzen dituzten, edo jeltzaleak, esan bestara juntzen, eta haiek ere daukate hor paper bat, orduan, investidura ez da vigeo de investidura da, alderdien hori zemotatako rola eta posizioa hartuko duten. Begiratzeko egunean, aipatu duzu, ez da, Peperen jarraitzaileak bildu zirela Madrilen, amnistia legearen kontra, Carlos Iturgaizen adierazpenak entzungo ditugu eta jarraituko dugu gaiarekin. Azki dela, gobernu bat egin nahi du Josu Terneraren lagunekin, delikuente horiekin, ieslari horiekin, proetarra horiekin, eta horrezgatik ez dauka eskrupulorik Sánchez ezin dugula salmentan ipini Espainia, eta horrezgatik amnistiaren kontrako manifestapen bat egitea. Iturgaiz entzun dugu, eta atzoko egunean baita ere, adirazgarria edo aipatzekoa, amnistia legaren kontrako aldarriak edo entzun zirela, baina Feijoren investiduraren saioaren inguruan, aipamenik ez. Bueno, Josuk esango zeban moduan, no me llames ternera.
Madre mia, bueno, Iturgaitzek berba iten dagoen bakoitzean, berak, zenolako jarrera erakusten dau, Espainia estatuak apurtuz deiten, niri beldurgarria iruditzen zait, zergaitik. Jarraitzen dute eta jokatuko dute azken finean ez bakarrik amnistia horren gainean, baizik eta aberritasun espainolaren inguruan, beti. Ze hori da bere jokua. Ez dago berbaiterik, ze beharrak dituzten duen biztanlegoak, zenolako, adibidez langabezia, gure egunerokotasunean datozen narekin bat, eurentzako ez dago euren aferetan. Gertatzen dana da, oso diskurtso potentea daukatela eta gero eta gehiago dago desafekzio politiko bat biztanlegoaren aldetik. Eta horrekin jolasten dago PPek. Jolasten dago desilusioarekin eta eurak beti berpiztu egiten dute eta gainera erabiltzen dute asko euren diskurtsotan ilusioa sortuko dugula eta bar, eta ematen dago bere gauza txarrekaz, baina Sánchezek bere agerraldi osoan ez dauela ezer egin biztanlearekiko. Eta badakigu, gainera bilduren askotan babesarekin, zenolako legeak sortarazi diren, zenolako aldaketa positiboak egon diren biztanlearekiko, baina gertatzen dena da, beti datorrela, eta gero zer gertatzen da? Dagoela atzekaldetik, potere judiziala, dakigu edabideetan zer gertatzen den bebai eta zelan zabaltzen den, diskurtso horiek, eta ikusten dugu, deigarria dela eta horretan oinarriko dutela euren azken finean euren diskurtza. Gero bestaldetik ez dau inolako favorerik egiten PSOEko baroiak urten izana. Eta badakigu hor dauzela, beti itzalpean, baina hor dauz. Eta azken finean dira mugitzen dituztenak ariak. Eta eskertiar deitzen dan pertsona batek esatea amnistia baten kontra dagoela, ez deko inolako logikarik, eta, klaro, deslogika horretatik egiten duena da PPek azken finean hori aprobetsatzea. Eta buelta ematean diskurtso horri esaten behitu, gainera ez bakarri gu, baizik eta hor dekozue, kritikoak diren ahotsak zuen partidoetan adidez, ez? Eta horretan, zuk esan bezala, azken finean antzerki potolo bat egiten dabe, jarraitzeko, esaten egongo garela hor borrokan poterearen inguruan, baina gertatzen den azken finean da egunerokotasuneko gauzak eta aferak ez direla mailan jartzen. Gainera, PPek sozialistei eskatu die disiplina hausteko eta Feijóoren investidura albidetzeko ezta. Eta horri erantzunez, Sánchezen esandakoak entzungo ditugu eta orain emango dizutitza. Habrá que recordar que el Partido Popular echó a su anterior líder, al señor Casado, por denunciar un caso de corrupción de la presidenta de la Comunidad de Madrid, Ayuso, aún por esclarecer. Y ahora vemos al señor Feijóo apelar a la peor de las corrupciones, que es el transfugismo. Si es que van de mal en peor. Transfugismoa, ustelkeririk okerrena sustatzea, egotzi dio Sánchezek Feijóori. Hori da justo lehen komentatzen genuena da. Zertarako egiten ari da orain investidura zein da bakoitzaren helburua eta zerekin eta zein motxilekin eta erremintekin joten dira ez da alderdi bakoitzak eta ikusten da, ez da erabiliko dute. Baina gauza bat gertatzen dena da bai PPek eta PSOEk eta batez ere haiei buruz hitz egin da zen eta izan dira, ez da, bipartidismo horretan mugitu direnak eta botere mailori batera edo bestera jundelako. Igual biek ez dira akordatzen zemotatuko historia daukate baitak eta besteak. Amnistiari buruz hitz egiterakoan, adibidez PSOEk nik lotuko nuke galekin segertatu egin zen, edo adibidez PPek zemotatako ministroak izan dituzte haien bezalkietan eta nortzuk egon diren haien gobernuetan. Eta izan da adibidezetarekin. Orduan, nortzuk egon diren atzean eta zein da haien historia, nola askotan entzuterakoan eta gainera ipintzen direnean, ez da, horrela como hainbat pinak hitz egite, esan ez, eta batez ere, ez da, moral batetatik hitz egin da hori da batez ere niri egiten didana distantzia handia eukitzea, ez da,
bueno, igual agian beste leku batetatik hitz egingo bazen, eta, bueno, guk badekigu zein den gure historia, guk hau praktikatu egin dugu, baina bai erabiltzea alde batetik eta amnistia gauza bata eskatzea eta gero emotea. Zen eta hemen amnistiaren prozedura bera ez gara sartzen bakarrik, ez da? Euskal Herriak edo Espainiako gobernuak badaude bestelako instituzio Europako mailan baita ere non eragin handia dekon eta hori da, eta amnistia ematen baldin bada da, amnistia eman behar delako. Orduan, kontuz, nola planteatzen diren baita ere irizpideak eta nola zein motatako diskurtsoa, baina bereziki ez da historiak markatzen dagoena eta haien bien, ez da, historia. Hori leku batetatik, ero bestaldetik, bai PPk eta erabiliko egingo dago, ez da, segurenik diskurtso nahiko tradizionala, non bereziki joango da independentismoaren aldetik, zen eta da, haien eta batez ere da Espainia mailan zerbait asko mugitzen dena. Dago hor sentimendu bat, non sentimendu hori ez dela aldandu, eta hor geratu egin dela Espainia mailan. Bai Katalanen aldetik, bai beste Espainiaren aldetik, bai Euskal Herriaren aldetik. Hori da erabiltzen dutena zen, eta badakite ez dutela ondo egin. Orduan, hori ez da, hau da erlazio bat bezala, ez da, apurtzen dozunean eta ez dituzunean gauzak egin, gauzak eratzen dira hor. Eta hemen gertatu da batez ere, ez da, gure nazionalismoaren sentimenduarekin. Batzuentzako, ez da, dala, zerbait erabiltzen dutela, ez da, arma bat bezala eta beste batzuentzako da mingarria. Eta horrek erazabaltzen dagoena da, dira, bai, hainbat egoera eta distantzia handia eraikitzen dagoena, bai politikoen aldetik eta baita ere, eta bereziki herritarren aldetik, ez da? Orduan, hori da erabiliko egingo dutenak, eta gero nik, bueno, hau azkenean, ez da, distantziatik ikusita gauzako asko zere argiago ikusten dugu, baina, ostras, niri pena ematen dit, batez ere eskerreko alderdiek batzutan zein motatako diskurtso mailara nola islatzen duten, ez da? Askotan agresibitatasun, maskulinitate, bai nahiko tradizional batetatik hitz egiterakoan uste dut gauzak hitz egin aldirela eta interpretatu eta mai gainean ipin aldirela beste modu batean, ez? Izatea ez da jolas bat, non pilota doa balde batero estera eta izarrek augmentatzen duena, non geratzen dira hemen investiduran konkretuki zeri buru, zeri egingo diogu ados, zer nahi dozue adostea. Hori da, Feijóoren aldetik nik ez dut ezebez entzun, hau da, nahi dugun ateratzea, berdin zait, eskuineko edo eskerreko berdinat, baina nahi dugun ateratzea da gobernu hau. Baldintza hauekin eta egingo dugu ez daki zer. Orduan, adostuko dugu, baina ez. Da, eman bidea ni gobernatzeko, baina zuek beste aldetik berdin egiten ari da. Eta gero, azkenik esate amnistiarekin lotuta, niri bai ematen didana pertsonalki, ez da, pena da, erabiltzea justo ez amnistia soilik Makiavelo bezala. Nahi dudana da nire helburua lortzea, uste dut Pedro Sánchezen erakuan da, alderdi katalanak berarekin adostatzea, baina hau, amnistia hau lehenetik egon behar zen, ez orain momentu honen eta bakarrik zure helburua lortzeko. Orduan, zer horrelako helburuak lortzeko, horreino heldu egin behar gara, hau benetan politika da, adostasun hauek lehenetik ez ziren posible, edo orain bakarrik hori, investidura bat lortzeko, baita ere hori pentsatzekoa da. Ba, azken pinean da, txantai politikoa. Ze, da, zuk ez badostezu hau emoten, nik ez dut utziko bidea erraz behintzat, osea, zuk gobernua egiteko eta lantzeko eta aurrera eroateko. Baina jarraitzen dugu berdina, eske niri, osea, ez ja espenagarria, aserratzen dagoena da, egunerokotasun horretan, edo horretaz, nork berba ingo dago. Berdin jake, eta ez dik esaten dagoen moduan, ezke berdin da, eskuma zein eskerra. Eurak ez da berba egiten, baizik eta euren interesentzako. Azken finean nahi dutena da bakarrik, sortzea estatu jarraipen horri, Frankotik datorrena, jarraipen bat emotea. Niretzako ez dago besterik. Jarraitzen dute, benetan aldaketa politiko bat nahi izan balute. Egin behar dutena da lehenengo, porrot bat egitea eta jakitea nondik datozen partidu horiek, zen olako helburuarekin sortu ziren, zen olako helburua jarraitzen da bien,
nori erantzuten doltzie, zez bakarrik dira baroiei baizik, eta badakigu ibes 50, eta pilo bat, analizi oso luzea izan egin beharko gendun esateko. Lehenengo, eskatu beharko lukete, erreparazio bat egoteko, barkamena, jarraitzeko, garbitasun demokratiko bat egoteko. Espainia estatu mailan ezin da garbitasun politikorik egon, ez badute aldarrikapenik egiten eta aitorpenik egiten, egindako mina, baina ez bakarrik, Euskal Herrian, zabalduko dugu oin dela 5 urte gertatu zen Katalunian, ze izan zen bakarrik aste baten, ulertzen doztezue, baina zenbat urtez errepresioa, zenbat urtez esatea ez dugu onartzen beste identitate nazionalik. Eta hor jarraitzen dute, eta hori izango da euren diskurtsoaren oinarria bihar. Eta etzi, eta ikusiko dugu, eta jarraituko dute. Eta esan bezala, amnistia da figura demokratiko bat. Daugi konstituzioan. Eta nik ez doan olertzen da, konstituzionalistak deitzen diren partidu horiek, beti jokatzen dute ezetzari amnistiaren inguruan berbaiten danean. Eta ez dik esaten duen moduan, ez du balio orain emotea. Ez hori lehenengo gertatu behar izana horri erreparazio bat emotea. Eta amnistia esan figura juridiko hori. Baina jarraitzen dute, ez orain 5 urte, ikusiko dugu, ze azkenean amnistia izango litzateke giltza. Eta gero zer? Giltza horren atzekaldean zer dago? Zenolako politikak sozialak egongo dira, zenolako ondorio politikoak egongo dira Kataluniantzako eta azken finean gobernatzen bado PSOE berriro, beste komunitatentzako. Eta ikusten dugu, eta berdin jake, porque eurak nahi dotena da, bakarrik ez geistea gobernutik, edo bestea heltzea. Bestalde, politikan jarrituko dugu, baina alderdi egunaren inguruan hitz egingo dugu oraingoan, izan ere atzoko egunean alderdi eguna izan zuten jeltzaleek, eta bertan besteak beste Ortuzarrek mesua, lasaitasun mesua zabaldu ziren bertan egon zirenei, adierazpenak entzungo ditugu batzuk, eta hori helduko digu gaiari. Inork eta eserk ez duelako Eusko Alderdi Jeltzalea dagoen tokitik aterako. Inork ere ez gaitu eramango guk nahi ez dugun tokira, baina guk ere ez dugu euskal gizartera eramango egoin nahi ez duen tokira. Adierazpenen asko egin zituen Ortuzarrek, entzun dugunak, edo besteak beste, elkarlanean aritzeko prestutasun hori, eta, eta tartean baita, herritarrak ere entzun dituela EAJak hauteskundeen ondoren, eta, beste adierazpen bat, EAJ ez dela ez eskuindarra, ez ezkertiarra esan zuen. Ez dakit adierazpen horiek entzun da, zer duzuen edo ez? Hori justan edo zer dira, hor botako nuke galdera de. Eta orduan, zer zarete, zer nola identifikatzen zarete, eta hor da batez ere, non daukan gatazka politiko importante, eta non uste dute jeltzaleak ipine bar dira lan handia dekote, eta azkenengo urteak egia da jeltzaleak izan dute ikuspuntu bat, eta bidea jarraitu izan dute, baina momentu, eta egon zen hor, eta hartu egin zoten, eskumen, eta hartu egin zoten, beraien gana adibidez autogobernuaren, proposamena, eta gero egia da egin zutela epe tarte batean, adibidez proposamen sozialak, eta atera egin zituzten ekimen sozialak, beti ikuspuntu nahiko lotuta baita ere, ikuspuntu ekonomiko batetatik, baina hor zeben gertatu egin da, azkenen urteetan hori guztia badirudi difumazioa egin direla, eta batez ere ekimen sozialak iaz dira existitu, eta da zerbait asko errebindikatu egin dugunok, mugimendu sozialetan gaudenok, edo gizarte zerbitzuetan, edo gizarte zerbitzu sisteman, ez dugu, orain dela asko, ez ditugu ekimenek ikusten. Eta are gehiago, badirudi, eta batez ere, atera egin dituzten ekimenak oso lotuta egon dira, ekimen pribatuekin, kapitalismoarekin, eta hori, eskuineko ez da, linea oso errepresentatiboa da. Eta gero aldi berean, dago beste non erartea asko galdu egin dute, izan da batez ere galdu egin dutela abertzaltasun puntu horretako diskurtsoa. Nahi izan dute orain, hauteskundei begira,
ateratzea zerbait, baina, klaro, enkestek eta azkenengo hauteskundeak oso argi esan dut, eta jeltzaleak begiratu behar diraien marrunbeak, eta zer egiten ari diren, eta nola islatzen ari diren, informazioa eta esatea, ez eskuina, ez eskerra, uste dut ez dela justo hori. Ez, bilatu behar dut, eta orduan da zer zaret, eta neutraltasun eta objektibitasuna ez da inon agertzen. Eta gero, bueno, baita ez ere investidura honetara, baita ere lehen aipatzen nuen moduan, niretzako, interes handia jarraituko dut, aber zer esaten duten, ez da bat ez ere jeltzaleak, eta izan dute izte mugimendu batzuk, gutxienez hemendik ez direnak asko ulertu, ez da, eta batean ikusi egin dugu, izan ditiztela, bai, eztabaidak edo badirudi hasta adostasunak baita ere PP-rekin, gero badirudi sozialistekin, gero esaten zuten ezetz, gero baietz, gero, orduan, maien azkenengo mugimenduak, partikularki interesatzen zaizkizen, eta ikusten da norartea, ez da dakigula nondik gungo diren, orduan, bai. Niri askota gogorazten doztie gidari gabe doien auto bat. Batzutan eskerreruntz, bestetan eskumaruntz. Baina ez dakiz ergatik inor ez dago berba egiten, Urkullu ez du ematen Urkullu danik. Oso espresibo dago. Igual zoragarri, ikasi egin dau, porque batzutan berdin dio ekonomiari buruz edo osasunari buruz berba egitea eta bere aurpegia ez da aldatuten. Eura jarraitzen dabe bere lerroan, eta bere lerroan da neoliberalismoa jokatzea. Orduan, zelan da posible esatea, ez naz eskuertiarra, ez naz eskumakoa, baina bilatzen dodan bakarra da interes ekonomikoa. Ikusten dugu adibidez bere lerro politikoak bere diskurtzoan izan zala alde batetik euskera, izan zala autogobernua eta izan zala Baske European ez dakizelan deitzen den. Ze, klaro, guri interesaten jaku, Euskal Herritarroi interesaten jaku Europan egotea, jakitea zer emango eskuan Europa, baina ez jaku interesatzen, jakitea zergaitiko kidetza adibidez jarraitzen dau gero eta gehiago privatizazio baten alderuntz eta pasaren egunean zagarduk urtetzea esanez egiten ari garela oso ondo eta oso aurreratu gauzela, baina kontsulta pribatuetara bidaltzen ari gara adibidez bakuntzak saiesteko eta kudeatzeko deko guzan arazo osasuneko arazoak. Euskal Herritarroi ez jaku interesatzen adibidez zergaitik pobreziak igo dago 125 baten adibidez eta gero eta jende gehiago dekola arazoak bai bere egunean zehar izateko dirua ordaintzeko umeen aferak, bere zergak, eta ito egiten gaituela adibidez ekonomiak. Inori ez jako interesatzen zergaitik hezkuntzaren inguruan ez da pakto nazional bat ona egiten eta aurrera eroaten kalitatezko euskal eskola publikoa adibidez ondo esartzeko eta inork apurtu ez dezan itun hori adibidez. Ez jako interesatzen hainbat eta hainbat gauza, interesatzen jakuna da Europan egotea Euskal Herritarroi. Autogobernuaren inguruan, odauz, berba egiten dabe, zer da autogobernua? Osea, da, azken finean, izatea, kompetentzia alik eta gehien, jakin dala ere, gaudela beste nazio baten barruan, nazio bat izan da, eta gure, horiek dauzela, limitatutak. Baina, alderdi egun azken finean, zer da, ikusten dugu. Gaztetxoak, gero egikoak, jende nagusia, azkenean, aldarrikatzen euren jeltzaletasuna, ikusten dugu zelan diskurtzoa azken finean doiala bebai konfrontazioaren aldetik, Hortuzarrek egiten da oso ondo bere papela azken finean batzutan astintzeko, besteen zera, aferak eta jakiteko zelan erantzuten duen, eta ez du aldatzen hain beste urteetako. Bai egia da, egoera, beldurgarria egiten ari jakiela, ze, klaro, Bilduk izan dauan adibidez gorakotasun hori
egiten jake azken finean egotea behintzat urduri. Orduan igertzen da askotan euren deklarazioetan, eta baina ni jarraitzen dut itxaroten, baina ez hoien batetik, badauz beste eskuerreko partiduak, Euskal Herrian errepresentatibitatea daukatena, eta ez dugunak ezagutzen adibidez bere jarrera politikoak, eta zer egingo dute, adibidez, autogobernuaren inguruan, euskararen inguruan, eta batez ere gizarte aferaren inguruan. Konfrontazioa aipatu duzu Izar, zehazki atzo Iñigo Urkullu egindako agerraldian, hitzaldian, gure bila datoz esan zuen, Urkulluren adierazpenak entzungo ditugu, baina horrez gain, Iker Casanovak gaurko egunean, horri erantzunez edo, EAJ puntu larritasun batekin iritzi dela alderdi egunera ere adierazi du. Entzungo ditugu bi adierazpen horiek. Gure bila datoz. Gure zain egon dira, eta badatoz. Une honetan, ondoan dugun pertsonen babesa bilatu behar dugu. Bueno, yo creo que hay un momento político interesante y de ahí esa efervescencia, ¿no? Y bueno, los dos ejemplos que me has puesto pues conectan con dos de las grandes realidades o transformaciones que están marcando el momento político, ¿no? Por un lado, un alderdi eguna que se sitúa en un contexto muy especial en este país, donde, bueno, pues hay una emergencia de Euskal Herria Bildu como alternativa y una cierta debilidad del Partido Nacionalista Vasco, que aún así todavía es la primera fuerza, sobre todo a nivel institucional de este país, pero que, bueno, empieza a sentir un poco una presión, ¿no? Y este alderdi eguna creo que es un poco con un cierto punto de angustia, ¿no? Bueno, Urkullu eta Casanovaren adierazpenak entzunda, ez dakite zer duzuen nabarmentzeko. Niri beti gizonek egiten duten diskurtsoetan, entzuten dodanean babesa hitza, niri zeo zer dator burutik behera, eta da, paternalismo hutsarekin berbaiten dozkuela politikariek. Ze babesa, gure bila datozela, gogoratzen zarie, gainera berbain duguna horretik Katalunian gertatutakoa eta zelan abesten abiena por ellos. Da, como nahi dute jarri, azken finean, como arriskuan gauzela. Arriskuan jarraitzen dugu, zergaitik, politikoki ez badaukagu gobernu batek, gobernu bat non, bilatzen duen gizarte aferak izatea oinarrizko eta lehentasunezko aferak, arriskuan gaude. Zergaitik, arriskuan gaude galtzeko gure osasun publikoa sistema. Zala munduko ia oberena. Eta gaur egun, ikusita azkenengo ikerketak, ez dakiz zenolako postura jeitzin dau. Gure hezkuntza publikoa, gure nagusiak, konziliazio politikak, hainbat gauza daude egiteko, eta niretzako horren inguruan berbaiten ez dan bitartean, arriskuan gaude. Arriskuan gaude, egonkortasun eta bienestar hori esaten dara, estado de bienestar, desagertzearen. Horren aurrean, bai gauzela babes barik. Bai, eta diskurtso mailan, ez da, ikusterakoan Izarrek egmatu egin duen, alde ez aurretik, beti ez da horre gizon-gizonen kontra, zemotadako, ez da, nola adierazten duten, hor beti faltatzen da pixka bat begiratzea haien barrunbeak, eta nola hitz egiten duten, baina bero bestaldetik egia da, jeltzaleak daude oso urduri, baina logikoa da zen, eta alde batetik, hemen dago sentsazio bat izan dela haiek helduak izan direla. Haiek hitz egin dute beti paternalismo horitatik de guk dakagu arrazoia, boterea eta gainera heldutasun mail batetatik, ez da? Eta batez ere zer gertatu eta hori azterketa sakona da, sozialistek egon da epe bat bai igual agian hemen, igual bai espazio gehiago okupatzen zutela, baina ez hainbeste, hemen batez ere, soberania egon da, bai Bildu eta bai EAJaren artean. Zer gertatzen da, Bilduko ez da kide askori edo alderdiak izatez historikoki, beti tratatu egin zaie edo lotu egin zaie asko, ez da, batez ere, eta erekin, eta gero gaztetxoak izango balitz bezala, eta beti tratatu egin zaie horrela. Zer gertatu egin da, batean, poliki-politi, joan dira ez da lantzen, gauzak ondo egiten, eskatzen zitzaiena egiten, eta hortatik, eta ikusten da nola
eta Bilduko, ez da, eta oso ondo batez ere, nik beti hor irudia asko erabiltzen dut, asko oso ondo egiten ari dena da, haien irudia. Eta nola, esan gauzak, eta ikusten da oso haiek lasai egiten ari direla gauzak, eta esaten dituzte, eta diskurtso mailan, zergatik zen, eta baita ere oposizioan dagoelako, ez da la berdina egotea, ez da gobernu baten edo oposizio baten, eta zuko oposizio baten daukazu beste, eta ondo egiten baldin badozu, eta ondo egiten ari dira, nik ipintzen dizu torpilo eta mai gainean, aber zer egiten dozuzuk. Eta ez daukat botere berdina, ez daukat egoera berdina, eta gero beste gauza bat da gobernantzea, eta ikustea gobernabilitate hori beste faktore askorekin, dakigunak adibidez kapitalismoarekin, enpresekin, badago gauza asko, ekimen sozial asko, atera egin direnak, baina nola dagoen, ez da, gure sistema antolatuta ezin dugunak, ez da? Hori da, adibidez, etxe bizitzaren kontua, adibidez daude gauza asko, ez da? Orduan, oposizio moduan, zuk ipina aldita dezun edituzun pilotak. Orduan, baina gainera nola erabiltzen ari diren, ez da nahi irudia diskurtsoa, dago oso, eta ikusten badio da, oso helduak badirudi. Horrek, talka egiten dau guztiz jeltzale partenarismo horretatik nola hitz egiten zuten. Orduan, orain urduritasun hori islatzen ari dira haien agerraldietan, nola hitz egiten duten, zen eta normaleak, eta nik adibidez ipiniko nuke, ez da, Aitor Estebanezek nola hitz egiten zuten, beti egiten zuen prometan, beti erabiltzen zuen asko umorea, eta azkeneko agerraldietan umore hori, eta ez da, zeuzkaten, ez da, horrelako txantxak, eta gero badago beste ekimen sozialak, eta batez ere feminismoa, eta gauza asko, jeltzaleak bakarrik ikusi behar den nortzuk daude gobernuan, nortzuk gobernatzen dute eta nola dagoen estrukturatuta baitare alderdi hori. Eta hori kentzea historian hori zaila da. Orduan, bai, daukate orain momentu historiko bat talkandia egiten ari diren haien egoerarekin eta barne estrukturarekin. Eta horretarako, eta nik uste dut adibidez Bilduk bai egin zuen, ez da, prozedura, zen eta eskatzen zitzaielako, zen eta egia da, haien historia izan dutelako, baina egin dute eraldaketa hori eta eraikuntza hori. Baina nola daude beste alderdiek, eraikuntza hori egin dute, ez dutelako behar ikusi. Baina bai momentu historiko oso garrantzitsu batean ikusten ari gara, eta ez dakit baliabide nahikorik daukaten, bai diskurtso baina eta baita ere baliabide ja teknikoen artean daukagun egoera kudeatzeko. Eta hori da nik uste dut batez ere daukaten talka garrantzitsuena. Eta garraitzen badote, ez da, izarre komentatzen zuen modu, haien bidea eta haien diskurtsoa, guk ez dugu ez egin, hau da dagoen moduan, begira zenbat gauzak egin ditugu eta ez dute inolako autokritikarik egiten, nik uste dut faktura pasatuko da, zaiela. Egia da, eta ez ere nik uste, beldurra asko mugitzen dago, pertsonei. Eta egia da, zuk beti lotzen baldin badozu, Bildu, eta arekin hor mugitzen da kolektibo, eta batez ere urte eta bai, benaldi batzuetako pertsona askok, eta igual beldurra baita ere egiten dago, baina, ostras, egia da, horrek atzen da politika nahiko trakatze erabiltzea, batez ere gauden momenturako, eta inondik inora ez eraikitzailea. Baina badakigu azken finean beti dela komodin. Eta erabiltzea, espero egiten dugu beti PSOEk, PP, baina PNVk azkenean hartzen ari daue bai askotan lerro hori markatzeko, eta zuk esan bezala egia dana da ez dutela autokritikarik egin jakiteko zenolako aldaketa eta gizarte berak zenolako eraldaketa izan duen eurak bebai, adaptatzeko. Ze ikusi duguna da bebai, EH Bilduk adibidez, izan duenean hiri ezberdinetan poterea, bere jarrera ez da aldatu, bere diskurtsoa ez da aldatu. Hau da, nik ez dute ingo gauzak, deitzen dana, soberbiatik edo goraipatzen nor naizenetik, baizik eta sumia izaten, behitu, guk egiten dugu hau, planteatzen dugu hau, posible dekogu, zer gertatzen da, 11 urteko partidu batek egin dauanak Bilduk, Eunda piko urte dakon beste partidu batentzako beti poterea izan duenak, horri beldurra eman behar dut, bai ala bai. Azken finean, zer da, krisiak dauzenean adibidez emakumea jartzen dute. Krisi horiek
saiatzeko solventatzen. Eta ikusten dugu nola eurak, ez dute autokritikarik egiten, eta autokritika barik ezin da aurrera jun, eta ezin da zure programa garatu, eta ezin da zure ahalmen politikoa aldatu oberuntz. Hori da arazoa. Baina beste batzuk egiten dute. Orduan, autokritika horretatik, behar bada eurak abiatuko balira, igual ez zuten izango, adibidez, boskapenetan izan duten hainbeste galera, adibidez. Politika alo batera utziko dugu, izan ere ostiralean zinemaldia abiatu zen, eta, ez dakite bertratzeko asmorik duzuen, bertan egon zareten? Ez naz inoiz egon, egia da normalean bai jarratzen dudala, zen eta normalean zinemaldian ateratzen diren filmak, gero, bai, nola deitzen da, jan zaite Espainiako, gero normalean baita ere premiatuak izaten dira bestelako agerradietan, eta normalean ateratzen diren filmak daukate ez da oihartzun bat, ez da, normalean bai jarraitzen dut, baina egia da azkenengo urteak eta asko komentatu egin dugu ze gertatzen den, eta uste dut ala momentua baita ere honi buruz hitz egiteko ze gertatzen ari den zinearekin. Eta zinema dago momentu baita ere geuden hitz egiten. Zematatako mugimendu sozialak gertatu egin dira eta zein momentutan gaude. Eta zinemarekin dakon egoera benetan da pentsateko eta barneratzeko zer kontsumitzen ari garen eta zematatako zinema gaude kontsumitzen, ez da? Egia da, zinemaldiak baita ere ematen dau leku hainbat eta azkenengo urteetan ikusi egin da besterako, ez da? Filmak saiatzen direla eta alternatiboak saiatzen direla eta gero eta gehiago, gero eta oihartzun gehiago dekote adibidez, ez dakit, hainbat errebindikazio sozial, adibidez izan zen oso famatua adibidez transexualen ez da filma, egon dira, uste dut gauzak asko aldatu dira eta aldatuko dira. Orduan, hori bereziki, baina egia da zinemaren ez da kontsumoa asko murriztu egin da, eta batez ere, Teresaiak eta bar asko, eta batez ere oso modu pribatuan eta privatizatuan gaude hitz egiten, eta hori baita ere oso representatiboa da. Baina, beti ere uste dut dela momentu kulturari buruz hitz egitea, eta espazio konkretu bat izatea, hori noski. Ni ez da inoz egon, niri etortzen jatan oso ondo dago, azken finean ate bat da, zinema ikusteko, zela isladatzen den munduko kultura, baina niri beti etortzen zait burura, nolk ordaindu aldauan kultura, ze kultura ordaintzeko eta gozatzeko ahalmena ez dauka edonork, orduan azken finean zen olako ez, festivala dan, ez hori bakarrik, hainbat festival, berba egiten daut. Posten nau ez ikustea dana zuritasun zuri pertsonak, porque normalean bebai horrek ez berba egiten dau klasismoaren inguruan eta zelan nork ordaindu aldauan kultura, gero jarraitzen dugu. Nik uste dute zinema orokorki izan behar dela aldaketak sozialak sustatzeko tresna bat, ez bakarrik entretenimendurako, azken fina, ikusten ari gara bebai zelan streamingeko portalak ez, badakigu zeintzuk diren, zenolako potentzia hartu da bien azkenengo urteotan, eta halako zinemaldietan, hor egotea, horre bat azken finean dala bebai, zelan zabaldu aldan filma bat, eta adibidez zuzendari horren gaitasuna erakusteko, eta bebai bere pentsatzeko era eta egiteko era zabaldu egiten dela munduari, baina gero bebai zertan bihurtu dira, edo behintzat zinemaldiari begira ez, top horretan zelan turismoari, Donostia azken finean turismoarekin oso lotuta dauen
hiri bat da, eta azken finean, zenolako pertsonak datozen zinemaldira, ia zabaleko emanaldiak egiten diren, bebai, ondo legoke badauz, baina askoz gehiago egon beharko lirekela. Eta ikusten dudan gauza bat, eta oso bebai gora ipatzekoa dana da, egiten ari direla konziliazio espazioak, oso garrantzitsuak direnak, azken finean horrek egiten duela bebai da, umeak dituzten pertsonak eta kultura gozatu aldabienak, hurbildu daitezala azken finean zinemaldia gozatzeko eta behintzat ez izateko norekin utzi, nola ordaindu, ez? Orduan, zerbitzu hori eskaintzea niri, goraipatzekoa da, alde horretatik. Zinemaldia zitzu egin da, Eboloren azken lanak hautzak arrotu izan ditu hainbat sektoretan. Ekinea Torrazagasti lankideak zetosunak emango dizkigu eta oin modu laburrean helduko diogu gaiari. Euskal Herria eta mundu zabala elkar batuko dituen frankismoak ezarritako goitizena ez baliatzeko eskatuz, Josu Urrutikoetxea etako ordezkari izandakoak Jordi Ebole, ekoizle kataluniarari emandako erantzuna titulutzat dakarren dokumentalak zeresan handia eman du zinemaldiaren atarikoetan. Estreinuaren egunean bertan, Urrutikoetxearen hitzak ere jakin ahal izan ditugu, arrisku hartu zuela eta helburu bakarra zuela Euskal Herriko gatazkaren iturburu politikoa azaltzea Espainiako gizarteari. Edonola ere, kexu izan dira, hainbat elkarte eta ordezkari politiko, hedabideetan ere kritikak jaso ditu, Eboloren ekoizpenak ikusteke da zer nolako arrasto utziko duen, izan ere, izenburuak berak iradokitzen duenaren ondorioz, ez ote da izango, errelatoaren borroka garai hauetan, Espainiar eskuinaren eta erregimen zaharraren aldeko errelatoren lekuko. Entzun dugu, gainera aipagarria bebai esatea, kritika gehienak pelikula ikusi ez zutenen artean izan zirela, eta joan den astean justu, Urrutiko etxeak berriari azaldu zion, besteak beste, uste zuela, aria falta zitzaiola pelikulari behin ikusi ostean. Ez dakite, gatazka edo kontu honetan zer duzuen azpimarratzeko, ez dekogu denbora askorik hori bai izan behar dizu dela. Ikusten dugula, beti moduan gertatzen dana eta usaina dekon edo zerk, zentzuraren inguruan berra egiten dugu, eta horren gainean isolamendu bat egin nahi dute, ikusi barik, gertatu zen bebai Maisabele filmarekin, eta hainbat filmetan non saiatu da beste ikuspuntutik bebai konfliktua salaraztea, eta egiten dutena da nahi izatea zentzura esartzea. Ni izarrekin ez da, aipatuko nuke zer gaitik egiten da zentzura. Logikoa denez, pasatu egin zirelako hainbat gauza inork ez duela, ez da, horrek zegaitik ez da erantzun, ez dira egon ez da ipaetiketarik, ez da OSB egon orduan nahi dutena da, hori ez da, ez taltzea, hori horrezegetik egiten da zentzura. Denbora bari gelitu gara, eskerrik asko beste behin ere, Izar Castillo eta Estilinariz gurekin izateagatik, eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara, eguneko albiste nagusiekin, Carolina Suárez lankideak giduta, orain arte.